zuentzat dira besti honen lerroak, kantu honen leloa. Zuentzat ere gure begirunea, sarkada beroena. Zuentzat kantua jatzeko egin hau da gure mirespen guztia, gure mirespen guztia. Zuentzat ezan filmerik eginen, eristarik itzanen. Isiltasuna, txukeria eta okurra besterik ez. Dena den, denbora, bakoitza bere lekuan ipintzen omen du, ipintzen omen du. Zuentzat da gure kantua, zuentzat da